Ba, nire lehenengo aldia bizitari moduan, nik uste dut filologo denporan izan zala, euskal filologian hasi nintzenean, amazazpi, amazortzi urtega, zona etorri nintzen, eta buruan daukadana da jendetza itzela, ez? Ba, baina, ezin zain ez da ibili bere, ez tanetara esan ailegatzen, hau ondo kabili behar zan, eta goratzen gainera neko, ni neukan dirua gastatzen, eban, dirutan beti itzutzen nintzen moltzaka da bategaz, eta hor barruan ikusten dituen idazleak, ez, sinatzen, eta orduan enean pentsatu egunen baten nior barruan egongo nintzala, ez? Eta hori da galderaren bigarren zatia, ba, nire lehenengo esperientzia idazle moduan sinatzen nire lehenengo liburuagaz, nahiko penagarria, nahiko negargarria izan zan, ze alboan tokatu jaten nolako behin sakratu horretariko bat, Irigoien, oso gizon jatorra, atsegina, guapoa, fans pilua zukana, eta hilara hor sinatzeko, eta ni alboan gizako nire lehenengo liburuagaz, haber baten bat horren, baten bat etorten zan oizian behin, eta hor, ba, aguantetan, aldamoduan.